Bale, Blanco Furioso da, edo Basazuria euskeraz pieza bat oinarritzeana, talde batek mendian egiten dune espedizio bat elurretara, eta pixkat etapa diferenteak ditu espedizio horretan, eta bakoitzan daude helburu batzuk, problema batzuk, horien soluzioak, taldeak elkarri nola entzuteion, nola erantzuten dion dauden problema horiei. Prozesua izan da, aurren hasi genuen dantzertin bertan eskolan, astebete egin genuen intensibo batzuekin pixkat konpainian materialera lehenengo hurbilpena egiteko. Orduan horren egiten genituen 6 ordu, entrenamentua, hor bai hasi ginela pixkat material koreografikoa aste honetan landu duguna integratzen eta hola. Baina batez ere izan da Robiara etorri geanean, orduan bai hasi gehala estruktura osatzen, korporalidadea gehiago lantzen, matiz guztiak. Orduan, nolakoa izan da, intensoa. Zuzendariak izan die, kasu honetan La Intrusa konpainia, Damian eta Virginiak zuzentzeutena, eta gero gugea dantzartiko 4. mailako dantzako ikasleak, tarten gaude Carolina, Nerea, Garazi, ni Sasha, eta prozesuan ere bai egon dela Maili. Ikusi daiteke Barakaldo Antzokian egingo dugu estrenoa, izango dela martxoaren 20an 8:00, hori da, eta hurrengo gunean, hori osteguna da, eta hurrengo gunean ostirala ordu berdinean leku igualean Barakaldo Antzokian.